Eta bagoaz pixkanaka aurrerun Zarabar bikoteaz gozatu ondoren, berriro ere Gipuzko aldera egingo dugu. Ba bai, Azpeitik eta Errezili datozkigu ondorengo dantzariak Errezilgo udalerria ordezkatuz, iaztik ari dira elkarrekin dantzan, ardizagun txalo bero batez, Gorka Kerejeta eta Leire Eizmendi. Eta orain, arina, baina aurretik alare, Izaro, ba, beren jantzei buruzko pare bat emapen, ez da? Hori da, bai, bai, ikusten duzuenez, erabate dotorre etorri da bikote hau. 20. mende hasierako argazkietan oinarrituta egin dituzte jantziak, eta adi, ze hain zuzen ere, ba, Leire paparrean daraman brotxe hori autentikoa da, benetazkoa da, bere birramonarena baitzen. Beraz, ea, zortea eta energia ona ematen dizuen, bikote, listo zaudete, urrengo dantzaldirako bai, aurrera bada!